Bueno, gustatu zait, eh, azkeneko bertsoen sartu dion genero karga, legia emakumeek ama izateko Justeri, dakan presio hori, bai, aipatzen bai, bai. denuna oianak eh, hartu zezakeena, eh, eta erantxe egin dio, ez? Arroza pasatzen nahi zait, ena eta gaina lesbiana, osea, bueno, eh, antikristoa eh, neurri batia. Aipatu dugu, eh, azken aldi honetan, e, eta zorionez esango dugu, eta ez egiten ari zedeten bertxolariok lan hau, oitzen goaz, eh, ja, e, abaniko zabal batera, ikuspegi mm -hmm. zabaletara, baina ikaragarria da esan duguna. E, bueno, bazkanien emakumeak ere lehian egonda, e, zelan zabaltzen da abanikoa, e, bai. danok barruan sentitzen gara, e, bai, publikoa bai, bai. zabaltzen da, esan nahi dut, geitzera dator e, augustia, eta iruditzen zaitu du ulertu dela, eh bertsolaritzatik bertsolariak zauek ere oso ondo ulertu duzuela em gustatzen zait eroso sentitzen naiz neue mm -hmm. bueno, bai ikusle moduan bueno uste dut egongo dela publikoaren zati bat eroso, eroso sentitzen hasiko dena eta bueno. beste publikoaren zati bat deseroso sentitzen hasiko dena baina bueno neurri batin bigarren hori horrek esperimentatuko du orain arte beste erdiak esperimentatzen zuena ezta bai baina nikor geituko nuke e, guztiz hauz nago, ari irekitzen pila bat gaietan, e, e, bertxolarietan, enfokeetan, publikoan ari da aldatzen dena pila bat, baina, e, jaketu itxen nago, nesan barret, fallatzen ari dena momentuz, ari, e, da oraindik ere, e, teknologia berriekiko enfokea. Osea, hor, e, beste gauza guztia ni superra hauz nago, nago, eta superra tope noa, E, btnarekin BTN-arekin eta bertso zale lanarekin eta bertso laiak egiten ari lanarekin, atope. Baina, iruditzen zait, e, sare sozialen kontuan, oraindik ez dela jakin asmatzen, publiko aldatu dala, hau ez dala... E, Bi bian e, regetoia mirra bada esatea. Hau da, e, leku guzitan e, bizarrapen sesioak daudenean sonatzen, esatea e, gora punka. Ulertzen, e, ulertzen da esan nahi detena. Ostia, e, publiko aldatu da, agian zuk ez ez ikusi, ba, ikusi ere ikusi, arazi behar zaizu aldatu da, e, Publiko aldatu da. Publiko aldatu da, aldatu da, gauza eskotan. Mino, gauza batzutan, agerikoagoa da, kantet, esa, kantatzeko enfoketan, askoz agerikoagoa da, beste batzutan baino. Zergatik, ba batzuta zitza egiten dalako, eta beste batzu zezu. Zorionez, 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 munduko gauza garrantzitsuen ez hitz egiten da. Eta <laughs> beste esali formatori bezala, e, sare sozialen kontua agian da, e, gauza e, ez garrantzitsuenetan garrantzitsuenetakoa. E, baina nire ustez enfokatu beharreko problema da, eta horri buruz ere hitz da. Eta e, ikuspege ireki e, askotan jendea ez dalako konsciente e, horta zitza egiterakoan eta euskeratik itza euskaratik euskeratik eta euskeraz zitza egiterakoan hortik, ba baitare izkuntza gutxituaren e, kontua. Gala e, erabiltzaileak hizkuntza gutxitu batekoak, osea, iztunak eta erabiltzaileak sae sozialenak hizkuntza gutxitu batekoak, eta horrek e, sortzen ditun oztopoak ez daudela. E, osea, oza, dihoazela guzti sintonian, E, zinemadra juterakoan, medikura juterakoan, edo nizerak, edo zer gauza egit, e, lana bilatzerakoan abilatzerakoan, dauzkagun arazoekin. Osa, dihoaz, erlazionatuta. Baina, ez daki zergatik, deskonexio bat sortzen da, eta ordun separatzen dira. Eta orduan, sari sozialitzea iterakoan, esaten da, ba, klik baten bila goaz. Ez da hori puntua. Ez da hori puntua, eta ez da iniz izan puntua.